Atxita mutxita. Animaliek eta landareek hizketan egiten zuten garaian, bazen atxita mutxita bat lore bati atxikita bizi zena. Ez zen inoiz lorearengandik urruntzen. Eguna joan eta gauak etortzen ziren bata bestearen atzetik. Baina atxita mutxitak ez zuen inoiz hegan egiten. Inork ez zekien zein koloretakoak ziren bere hegalak. Inork ez zekien hegal egiten zekien ere. Lorearen nahigabea izugarria zen. Beldur zen uda bukatu eta zimeldutakoan atxita mutxitak ezbeharren bat izanen ote zuen. Ez zuen atxita mutxita bakarrik utzi nahi. Lagun berriak egin behar zituen atxita mutxitak, baina horretarako lorearengandik urrundu behar zuen ezinbestean. Atxita mutxitak ordea ez zuen ausardiarik horretarako. Ikaratuta bizi zen. Arratsalde eguzkitsu batean, inguma bat gerturatu zitzaion euskararen festara gonbidatzeko. Baina atxita mutxitak ezetz esan zion, ez zuela joan nahi, baina ez zuen esan zergatik. Triste sumatzen zitzaion. Goiz euritsu batean, pinpilinpauxa bat hurbildu zitzaion. Eta proposatu zion zuhaitz ostotsu batera joatea aterpe hartu eta uretatik babesteko. Atxita mutxitak hegalak pixka bat astindu zituen hegan hasteko baina azkenean ez zen ausartu lorearengandik urruntzen. Bustita eta hotzez zegoen atxita mutxita, eta negarrez hasi zen. Tximeleta bat gerturatu zitzaion eta malkoak xikatu zizkion. Konturatu zen atxita mutxitaren begirada lausotuta zegoela, eta ez zuen gehiago behar izan jakiteko zein zen atxita mutxitaren arazoa. Atxita mutxitak betaurrekoak behar zituen, ez besterik. Hegan egiteko gertura zein urrutira. Betaurrekoak jarri eta Altsasura abiatu zen, euskararen festara. Han lagun berriak egin zituen.